Euskal nortasuna eta kultura iraun dezaten eman beharreko baldintzak izango liateke lehendabizi dauzkagun egoera objektiboak bere horretan onartu. Errealitatearen irakurketa erreala egin, ez faltsutua, eta benetan nolakoa garen, zer dauzkagun, ze joku arautan mugitzen garen onartzea. Horti bakarrik abiatuta izango gara gai eman beharreko erantzun egokia eman alizateko. Bigarren baldintza bat litzateke garaian garaiko aukerak baliatzea. Hau da, gaur egun teknologia berriak, globalizazioak bultzatzen eta ezartzen dizkigun aukerak, mugak, danak aztertu eta gure alde jarri alde neurrian dauzkaten kasu batzuetan dauzkaten desabantailak eta saihestuta. Hirugarren baldintza litzateke euskal kultura eta euskal nortasuna bultzatzeko bi zutabe egon daitezkela, eta bata da kidetasuna, herri bateko kideak, partaideak, komunitate bateko parte hartzaileak garela onartzeaz gain badago beste parametro berri bat postmodernismoan agertu izan dena, eta da kontsumitzailearena. Gu guztiok kontsumitzailea garen einean aukera egiten dugu egokian zaigun produktu horren alde. Hortaz, kulturgintza, euskal kulturgintza, jakin behar izan ditu bi zutabe horiek erabiltzen eta uztartzen. Herri bateko kideak bezala eta aldi berean kontsumitzaileak garen neurrian jokatzea. Eta laugarren baldintza litzateke prozesu hau guztia euskaltasunetik gidatzea, nahiz eta prozesu honetan hainbat elementu bai barruko diferentziak onartuta, izaera pluralak, euskaltasun monolitiko batetik aldenduta, Euskal Herri honek dauzkan hainbat ekarpen kultural diferente onartuta, eta baita kanpotik datozkigun hainbat eragin gure eginda modu moldatuan, beti ere lehen esan bezala euskaltasunaren gidaritzapean, bestela arriskua litzateke asimilazio kultural batean erortzea. Eta hori guztia bai modu antolatu eta eraginkor batean eraman behar dela aurrera, ezta. Euskalgintza gaur egun potentea da, azken hamarkadatan aurrera pauso importanteak eman dira, baina susmatzen dut ez dagoela behar besteko eta behar bezalako antolamenturik euskalgintzaren eragile eta elementuen artean modu eraginkorrago batean funtzionatu alizateko. Eta txikiak eta baliabide eskasekoak garen neurrian antolamendu egoki eta emankor bat oso importantea da etorkizuna bermatzeko.